Gusan Bermeoko Herri Plataformak Demikuko baselizan auzolana burutu du. Pasaden larun batean bertako inguruko sasiak kendu zituzten Gusaneko kideek auzolanean eta teilatuko zati bat ere margotu zuten. Gusaneko kideek ekintza honekin auzolanaren garrantzia jabetzeko apustuaren alde lan egingo dutela azpimarratu dute. Kultura berreskuratzeko lanean eta herritarrek elkarlanean eta auzolanean lan egin eskero frutuak ematen direla. Horixe azpimarratu dute. Elkarlanaren, ekonomia zirkularraren eta kooperazio espirituaren alde lan egingo dutela berretzi dute. Xabi Ortuzar, Gusaneko alkategaiak azpimarratu duenez, bermeotarren euren eskuetan dago herriarekin zer egin nahi den, eta horren adibide da herriko ondarea eta Demikuko baselizaren auzolana. Herriari buelta emateko, dio Gusanek, alkatetza lortzea da garrantzitsua.